Aurten be, heldu die urte osua esperuan egoten garen egunak. San Juanak herri honen izaera ardatz hartzen dituzten jaixak die. Herrigintzatik eraiten daudenak. Finean, herritxik sortu eta herrixaintzat eraindakoak. Baina guzti hori ez jako magia deitzen. Gazte antolakuntza ditzen jako. Hilabete zilabete lanian ibili garen hainbat gazten lanan fruitua. Herri askeen alde da urtengo txosna batzordeko lemia. Bada esalditik azpimarratzea guztoko jakunitz bat. Askatasuna. Askatasuna bai, Palestinar herriaren askatasuna, Sahararena, Euskal Herriarena eta gainontzeko herri zapalduena. Gorputzan askatasuna, adierazpen askatasuna, danon askatasuna. Izan be, nork ez dau maite askatasuna. Gaurkoan, ezin du aipatu gabe utzi, aurten, 50 urte beteko diela txiki eta otaegi fusilatu zituztenetik. Diktadura fasistaren ureri gogorrenetan urrats bat aurreraen eta herri hau ezkerreskuin astindu zauen belaunaldi baten parte izan ziren txiki eta otaegi militante independentistak. Bi horren bide berian jarraitzen dugu gaur egun. Euskal Herritxik inungo zapalkuntzarik gabeko jendarte bateruntz bultza itxeko daukon bide bakarra independentzia eskuratzia dela, sinistetuta gazelako. Independentzia da Euskal Herritxik sistema kapitalistan ordena pitatu eta zapalkuntza ororen gaindipenerako bide bakarra. Eta horregatxik gara independentistak. Ez gare, ez espainol eta ez frantsesa. Eta badakigu mundu hobe bat eraikitzea independentziatik pasatzen dela nahi edo ez. Antolakuntzatik, konpromisutik borroka zeingo dugu bide hori. Borroka baitza gaurko egunean geure burua defendatzeko modu bakarra. Borroka da herri hau eraikitzeko tresna. Borroka da askatasunaren atia. Guk gure belaunalditik ekarpen berrixain behar dotzau borroka honi. Guk bai, nik, zuk eta dano. San Juanetan, Maritxutan eta edozen jaietan. San Juan jaixetan guztiok argi dauko egungo eskuinaren gorakadaren aurrian, fasismoaren aurrian eta eraso matxista, arrazista, zein LGTBIQ+ aurrian ez garela isilik geldituko. Aurrian izango batxuzue. Beraz, egoten ez badakitzu, hemen ezare ongi etorrisa. Espazio seguru bat da, hau, eta hori bermatzea danon ardura da. Zaindu galtzezen elkar. Urtero moduen, aurten be, edozein eraso ikusitza edota jasan badozu protokolo bat daukon martxan txosna batzordean. Beraz, hurbildu barrara edo deitzu telefonora. Honako pregoi honen bukaeran, aitortza bat itxia guztauko jakun, Arrasate herrixai. Aitortza, gau eta egunez, lokatzetan bustitzen dien Arrasateko militante gaztiei. Herrigintzan isilpian inurri lanetan dabiltzat denei. Herri honentzat onena eraiten dauienei. San Juanetan lanian zabiltzien eta gabiltzen zoro danei. Dantzarixei, txistularixei, trikitilarixei. Finean, Arrasate kolorez betetzen dozuen danei. Eskerrik asko eta ondo pasau San Juanak. Gora Palestina! Gora Euskal Herria eske sozialista eta feminista! Gora San Juanak!